Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu ikastaroko tareak zelan egiten diren. Eta horretarako adibide moduan hartuko dut lehenengo tarea hau, dela edukapliko tarea. Tarea batean sartzen da zenean, goiko partean azalduko dozte beti zer dan egin behar dutena. Eta gero hemen dekot informazio apurtxo bat. Bai, zenbagarren saiakera dan, bidali duten ala ez, kalifikatuta dagoen ala ez, eta gero hemen entregatze data bat egongo da. Ia, hasierako saioan esan eutzuen moduan, data hau ez naz izango oso zorrotza, bai? Ez dutzuet derrigortuko urtarrilaren 23rako hau bukatuta egotea. Bai, ipiniko dute epe batzuk, eta bai komeni dala epe horiek beteten joatea. Bestela gero lana pilatuko jatzu. Baina problemari gabe, ikastaro bukatu aurretik entregatzen duzuen enean, nik ez dut inongo problemarik ipiniko, edo pegarik ipiniko. Bai? Orduan, tareara etortzen magazarete. Kasu honetan eskatzen duzkue edukapliko jarduera bi txertatu behar direla blogean. Blogean txertatzerakoan beti egin behar da aurretik deskribapen edo kontestualizazio txiki bat. Bai, eta hori ikusi dugu aurreko bideo batean nola egiten da. Behin blogean editatu duzuenean jarduera biak zer egin behar dugu. Bueno, batorri bersari tarea honetara, eta hemen gehitu bidalketan, hemen botoian, klikatuko dugu, eta hemen ipiniko duzue. Edukaplay jarduera dagoen sarreraren URL. Eta orain esaltuko dutzuet zelan lortu URL hori. Orduan, etorriko naz blogera, hau da nire sarrera, emango dutzet ber, bai? Eta orduan hemen dekot nire sarrera. Kasu honetan jarduera bakar bat dago. Zuek egin beharko zenituzkete bi. Egin ditzakezue sarrera berdinean jarduera biak edo bi sarrera desberdin. Bai, orduan, hau eginda dagoenean, ni etortzen da zona, gogoratu eman dotzegula ber. Vale? Eta helbide hau da nik kopiatu behar dutena. Bai? Hau hasierako hau da blogaren helbidea, eta hemen amaieran edukaplay jarduera HTML, horrek adierazten dau zein dan zuen sarrera. Orduan, guzti hori, Ctrl+C, etortzen gara zereginera, eta hemen Ctrl+V. Eta listo, egin dagoengo litzateke. Baina, perfekto egoteko eta niri lan arrasteko, egingo dozuena da linkatu. Klikatuko dugu hemen, esteka botoian, hemen berriro Ctrl+V, ireki leiho berri batean, eta sortu esteka. Horrela, ni sartzen zenean zuen tarean, hemen klikatuko dut, eta zuzenean eramango dit zuen blogeko sarrerera. Eta azkenean egin barko dozuena da aldaketak gorde. Denboratxo bat beharko dau, eta listo. Bai? Kalifikatzeko bidali dozuela esaten dozte, kalifikatu gabe dago, zenbat denbora geratzen dan, eta hau da zu sartu dozun sarrera. Eta hemen klikatzen badugu, zuzenean eramango gaitu sarrerara. Bale? Badago beste modu bat. Nik uste hau dela, izan dut zuetena da, modurik errezena. Baina, imaginatu, baten batek jarduera editatu nahi duela, zerbait aldatu. Hemen daukazu aukera, hemen gehitu dezakezu edo zer, igual ezabatu dezakezu hau eta sartu beste edukaplay jarduera bat, eta bertotik zelan lortu URL-a. Hemengo hau ez da izango, hau ez. Hau txertatzen baldin badozue, nik ezingo dut zuen jarduera ikusi, eskatuko doztelako zuen erabiltzaile eta pasagitza. Orduan, hau mesedez ez. Editatzen zaudetenean, egin behar dozuena da hemen, enlace permanente. Eta hause da bidali behar dozte zuen URL-a. Bale? Hause da guztia bideo honetan. Ondo izan!